Zer moduz joan da astea, nola entrenatu zarete, bajen inguruan nobedaderik? Ba, aste ona, ez? Oraindik bi entrenamendu falta ditugu, baino astea ona izaten ari da. Uste dugu ondo lehiatu genula azken partiduan eta gogotsu partidu on bat egiteko ere Badalonan. Bajan aldetik ondo gaude, uste dala denboraldiko momentu hoberena, lehengoan ja Andrea Sierra sartu zan konbokatorian, minutu batzuk ere izan zituen, oso pozik gaude, bai beregatik, ze azkenen lesio erdi luze bat izan du eta rekuperatu dugu, eta gainera jokalari garrantzitsua dalako guretzako, ez? Aurreko bi denboralditan asko eman zigun, bai minutun aldetik, bai jokuen aldetik, bai zenbakien aldetik, eta Andrea Sierra rekuperatzea bada merkatuko fitxaje bat bezala ia-ia, ez? Así que oso kontentu, taldea osorik, gaur egun da disponibilitate handien daukagun momentua, así que alde hortatik oso kontentu. Bueno, partida batzuk badira, 3 puntuak lortzen ez dituzuela. Ez dakit horrek presioa eragiten dizuen edo derbian erakutsitako edo ateratako sentsazio horiekin pozago zaudeten? Bueno, presioarekin beti bizitzen zara eta beti jolasten duzu, ez? Azken finean geratu behar gara, ze partidok ari garen egiten, ze sensaziok ari garen batzen, eta horrek gerturatuko digu 3 puntu horiek lortzera, ez? Ikusiko bagenu Eibar bat nun ez dun lehiatzen, nun aurkarientatik urrun dabilen, nun ez ditun partidu onak egiten, hor preokupatu beharko nuke, baina eske ez da hori ari garen irudia ematen ari garena, así que oso ondo ari gara lehiatzen, lehenguan derbian Realaren aurka oso ondo jolastu genuen, bildurrik gabe, beraiek Championsari begira daude eta beraien bila joan ginen, orduan lasai gaude, lehengo urtean momentu honetan, jardunaldi honetan ere 10 puntu genituen, gertatzen dana, lehengo urtean, hilabetean behin partidu bat irabazi genuen eta ematen du, desberdina dala, baina eske ondo gaude, taldea ondo ari da lehiatzen, horrela segi behar dugu, eta espero dugu, igandean aber 3 puntu horiek lortzen ditugun, eta urte on bat, ondo borobiltzen dugun. Aurkaria ere puntu gosez iritsiko da, haurek ere azken 6 partidetan ez dute lortu irabaztea, zer nolako partida espero duzu? Bai, egia esan, baita ere 6 jardunaldi daramatze 3 puntuak lortu gabe, lehen urtean ere oso fuerte hasi ziran eta gero bolara hori izan zuten, hortik aurrera, partidua zaila izango da, ze aurkaria, gauza asko ditu, mina egiteko, aurkariak beti sortzen ditu gol aukera asko, jokalari oso onak eta desekilibranteak ditu aurrian, eta hortik aurrera espero dugu, partidua, oso igualtsua Eibarrek jolastu dituen azken partiduan ikusita, ez? Gu helburu berdinarekin goaz, behaiek, aurten apostu handi bat egin dute, jokalari oso onak fitxatu dituzte, eta, ez behaien helburua ez da izango 8. postu hori burrukatzeko, baizik eta gorago egoteko, behaiek beharra dakate, guk ere, así que espero dugu partidu igualtxu bat, nun, detaileak erabakiko dute zaldera bukatuko duen partidua. Bai, aipatu duzu talde indartsua osatu dutela. Egia da sailkapenean badagoela tartea talde bien artean, baina puntuen aldetik ez da hainbeste, ez da? Ez, azken finean, puntuak oraindik, bai daramatzagu 12 jardunaldi, baino hau, aste batetik bestera, hilabetetik bestera aldatu egiten da, ez? Bat-batean irabazten baldin badegu Badalonan, 3 puntura jartzen gea. Orduan, baita ere pentsatzen dugu oraintxe bertan Granada, Espanyol eta Madrid Club de Futbol 16 puntu. Beraien aurka galdu egin ditugu 3 partiduak. Gu irabazi ezkero, izango ginen 13 puntu eta behaiek 13. Orduan, oraindik asko falta da, baino bai, behaiek, etxean jolasten dute, ondo bukatuko nahiko dute urtea, gu badakigu etxetik kanpo zaila dala, baino Atletico Madrilen aurka ere puntu bat lapurtu genuen, así que, konfiantzakin gaude eta seguru gaude partidu ona egingo dugula. Eskerrik asko, Aiera. Zuri. Bueno, lehen aipatu duzu Andrea Sierra, bai fitxaje invernala izango dala gainera, zure lerro garrantzitsuenetarako. Natikan ez dakit be bai, bueltan dago, eta orduan ez zenduke ezer beharko, bigarren bueltarako? Andrea Sierra esan dut, merkatuko fitxajea bezala izan daitekeela, ze bai rekuperatu da, baino, partidu bakarra geratzen zaigu, oporreta joan baino leheno, bai du erritmo falta, erritmo hori beharko du, orduan pentsatzen dugu urtarriletik aurrera ja, 100% egongo dala. Hortik aurrera, Nati ere, hankeko behatzan, minduta ibili da, eta rekuperazioa bai da, mantsoago. Hortik aurrera espero dugu ere urtarriletik aurrera, ber ja disponible dagoen. Hortik aurrera, merkatuak beti daude irekita, iritsiko da merkatua, oso kontentu nago dakaten jokalariekin, dakaten plantillarekin, baina Olentzerori beti eskatzen diogu opariak eta gero ikusiko dugu zer ekartzen duen, ez? Hortik aurrera, gure merkatuak, ez dira, oso irekiak, azkeneko urtetan bai ekarri dugu jokalari bat nun lagundu digun, ikusiko dugu aurten zer pasatzen da, baina plantilla orekatuta dago, zeozer etortzen baldin bada hobetzeko edo lehiakortasuna sortzeko, ongi etorria izango da. Gazteleraz galdetuko dizut, gutxi gora behera berdina. Yeray, ¿qué tal ha ido la semana en cuanto a bajas, en cuanto a entrenamientos? ¿Cómo llegáis a ese partido del domingo? Está siendo una buena semana. Cierto es que todavía nos quedan dos entrenamientos por delante. El equipo el otro día compitió muy bien. Además, a nivel de bajas, volvió Andrea Sierra a una convocatoria, también tuvo oportunidad de disputar unos minutos y lo vemos casi como un fichaje de invierno, porque es una jugadora que nos ha dado mucho estas dos temporadas atrás, una jugadora importante, no solo como futbolista, sino también como persona, y estamos muy contentos, ¿no? A partir de ahí el equipo está 100% disponible, es la primera vez que lo podemos decir, esta temporada, y eso es bueno, ¿no? Para tener distintas alternancias y el equipo está con ganas porque creemos que competimos muy bien la semana pasada, que venimos compitiendo muy bien también partidos atrás y tenemos ganas de volver a competir bien el domingo en Badalona. Ya son unos cuantos partidos en los que no habéis conseguido los 3 puntos. No sé si empezáis a notar cierta tensión. No, la realidad es esa, ¿no? Que llevamos acumulando jornadas sin ganar, pero el equipo está teniendo buenas sensaciones, el equipo está compitiendo bien, el equipo está haciendo buenos partidos, estamos viendo el Eibar que queremos ver y eso nos da la tranquilidad, ¿no? El problema sería si no estamos compitiendo, si estamos lejos de los rivales, si los resultados son abultados y no está siendo el caso, ¿no? Además, escuché la semana pasada que el Eibar solo tuvo el penalti, entonces me sorprendió porque el Eibar tuvo el penalti, el Eibar tuvo un tiro de fuera del área, el Eibar pegó dos largueros, el Eibar jugó de tú a tú a la Real Sociedad, estuvo 30 minutos en campo contrario, el inicio de la segunda parte también fuimos mejores que ellas, entonces si el Eibar solo hubiese tenido el penalti me preocuparía, pero el Eibar ha hecho muchas cosas, tanto el último partido como los otros, entonces esa es la línea que tenemos que seguir de trabajo. Tenemos los mismos puntos que la temporada pasada en esta jornada, lo que pasa que la temporada pasada ganamos un partido al mes y parecía que ahí nos metía una chispita de moral, ¿no? Tenemos los mismos puntos, 2 victorias, 4 empates, estamos sumando puntos contra equipos que tienen aspiración Champions, estamos bien. ¿Con ganas de ganar? Sí, pero la ansiedad esa la estamos gestionando bien. Vuestra rival está en una situación parecida, lleva 6 partidos sin ganar. ¿Cómo afrontas ese partido del domingo? Sí, es un partido que ambos equipos tenemos necesidad de ganar, ¿no? Ellas también llevan 6 jornadas consecutivas sin ganar, pero cierto es que Que están haciendo partidos donde siempre generan muchas ocasiones y sabemos que es un rival complicado, que tiene muchas cosas, sobre todo en esa fase ofensiva, jugadoras desequilibrantes y nosotras, pues bueno, sabemos también cuáles son nuestras virtudes. Vamos a darle continuidad a lo que estamos haciendo. Partido difícil, sí, fuera de casa siempre cuesta, pero bueno, ya robamos un punto al Atlético Madrid semanas atrás y con la confianza de que vamos a hacer un buen partido y que el domingo vamos a volver a ver un Eibar competitivo. Eskerrik asko, zorte. Zuri.